Gabon deizuela ongi etorriak gurean gaur albistegira, onats gure lerroburuak. Larriki gaixorik dagoen Ibon Iparragirre presoak bi eraso pairatu ditu 20 orduren buruan. Azkeneko jipoiarekin ondarrutarrak konortea galdu zuen. Bilboko Zorrotza auzoan elkarretaratzea deitu dute ostegun honetarako, atzo abenduan trenak harrapatutako emakumezkoetako bat hil ostean. Bizilagunek trenbide pasagunea lurperatzea eskatzen dute. Santutxun Karmela proiektua gertutik ezagutzeko aukera izan dugu, Karmelo ikastolaren eraikin zarra bizibirritzea lortu baitute. Bestalde, gaur aurkeztu dute, zinegoak Bilboko LGTB Zinema Jaialdia 14. edizio honetan dokumentalen aldeko apostua egin dute antolatzaileek eta Afrikako edukiek garrantzi berezia izango dute. Munitzen ebakuntza jaso ostean, Sain Merinok taldekidekin entrenatu du gaur Lezaman. Gabon haserrea eta sumindura eragin du Bilboko Zorrotza auzoan iraganden abenduaren 8an trenak harrapatutako bigarren emakumezkoaren heriotzak. Ezbeharra esan bezala iraganden abenduaren 8an eman zen, trenbide pasabideak gurutzatzean trenak bi andrazko harrapatu zituenean. Horietako bat handik eta ordu gutxitara hil zen, bestea 87 urteko Gumerzinda González Gómez atzo zendu zen. Egoera honen aurrean, Zorrotzako auzeo elkarteak elkarretaratzea deitu du ostegun honetarako, eta bertan berriro ere geltokia eta tren pasabidearen lurperatzea eskatuko dute. Bestalde, Errekalden kezka handia sortu du asteburu honetan autobidetik eroritako panelaren auziak. Istripuak ez du kalte fisikorik eragin, baina bertako bizilagunek autobidea auzotik ateratzearen aldeko aldarria zabaldu dute beste behin ere. Azken egunetako haizete eta denboraldearen ondorioz, udalak beste 23 plaka erretiratu ditu. Ibon Iparragirre euskal presoak bi eraso jaso ditu apenas 20 orduren buruan. Bigarrengo erasoaren kasuan, preso sozial batek emandako jipoiaren ostean ondarrutarrak konortea galdu zuen. Iparragirrek gaixotasun larria pairatzen du eta bere egoera gertutik ezagutu nahi izan dugu. Horiek horrela, gure lankide den Ainhoa Zabarte Iparragirreren amarekin egonda gaur, Angelita Burgoarekin hain zuzen ere. Ibon Iparragirre larriki gaixo dagoen presoak bi eraso izan dituela salatu du Iparragaldu barik plataformak. Anita Burgoak, Ibonen amak asaldu bezala, bi erasoak 20 orduren barruan gertatu dira, eta hauetako batek konorterik gabe utzi du. Zapatun lagunak zin juteko bizitza, zapatun goxuko 11etan, eta niri deitxusten 12etan ja urte benin, zelan esaten, Ibone aia zanela eskunda bela protesise, esaten zelan bera txabolun eguala, sartuako zenela bi, eta batak eutzi, eta bestik, dana erantzi behin benela, ubela bertan apurtutzen, eta haukazen tabaku eta berane deixak etxeko tarjeta bat eukitzen dabe, eta gero bertan barrun ez dakiz errelutzen ze berane ikusmena oso galdutera. Gomekan ez nixaban deitxu, da aztelen goxin deitxuztan, esaten hori, eta horren gain, handi bizitzatik juntzanin atzea berantokire isule, batek ez daki berak zein zeban ikusi. Jo bala, beran gaina jauz izanela, eta bera ez natu zanela, ez daki zen baden bora bazen, 2 minutu, minutu bat, minutu horri ez daki, baina galdu imanela korrenota. Beran ondakaria bilurrera garzartuteia, erosein momentutan beste eraso bat eukikora bela. Inorrez eukiera berak konfisantzazkoik berbatxeko, oso abandonata da esanparata beran burua aurkitzen da bela. Larriki gaixo izanik etxera ekartzeko ahaleginak egin dituzten arren, oraindik ere Alcalá de Mekon Madrilen daukate, etxetik 100 kilometrotara. Gure
gogu eta etxeropena da ekarti etxea, eta lortzen duen. Hemen ez da ikusten euran legi eurak betekora benik, o bentsate ez dakarre asmoik beteteko txurira, eta ez daki hau, pentsatzen donik, danon arte, aleginen bikorela erritxik atateko movimentu aurrea jarraitzu bikorela. Bestalde, partzialki bada ere, Espainiako Audientzia Nazionalak Arantxa Zulueta presoaren helegitea onartu du. Ondorioz, 3 urte erabat bakartuta eta isolatuta igaro ostean, abokatu bizkaitarrak egunero 4 ordutako elkar bizitza izango du Puerto Iruko espetxean dauden beste emakumeekin. Espetxe politikarekin jarraituz, Sara Majarenasen defentsakaren askatasuna eskatuko du berriro ere, larriki zauritutako alabarekin egon ahal izateko. Eta bestetik, Manu Azkarate Tolosarra Madrilgo Gregorio Marañon erietxera eraman dute, atxiloketaren unean Frantziako poliziak zapaldutako hankan ultzera bat azaldu zaiolako. Hortxe, zuen irudietan Guillermo Martorell kazetariak Twitter bidez zabaldutako irudia. Bertan, Azkarateren hankaren egoera ikusi daiteke. Igandean, Deustuko Herriberan, duela 37 urte Madrilen eraildako Yolanda González ikasle gaztea izan zuten gogoan. Bertan, bere figura gogoratzea eta omentzeaz gain, justizia eskatu zuten Deustuko Herriberako bizilagunek. Eta dimentsio nazionala duten gaiei dagokionez, Nafarroan gobernua sostengatzen duten 4 alderdiek akordioa erdietsi dute indarrean dagoen ikurren legea indargabetzeko. 4koak lege berri bat egiteko prozesu zabal bat abian jarriko du, ahalik eta adostasun politiko eta sozial handiena lortu asmoz. Garoñaren kasuan, CSN-ko langileen arabera zentral nuklearraren baimena luzatzea ikuskatze oso bat burutu gabe egin da. Auziaren inguruan hitz egiteko Ramiro González Arabako ahaldun nagusia Bruselasen da egunotan. Bertan, Garoña berriz erikitzeko prozesuak Europako araudia apurtzen duela salatu du. Hainbat bilkura egiten ari da González bera, tartean Euskal Europarlamentariak diren EH Bilduko Josu Juaristi, Podemoseko Xabier Benito eta Alderdi Popularreko Carlos Iturgaitzekin bildu da. Popularren barruan, Espainiako gobernuak Euskal Autonomi Erkidegoan duen delegatuaren arabera, Javier de Andresen arabera, Garoñaren funtzionamenduak ez du zentzurik. EH Bilduko Mikel Oterok ere honen inguruan hitz egin digu eta honatz bere adierazpenak. Gaur, segurtasun nuklearrerako teknikoen elkarteak komunikatu bat atera du, non salatzen dituen Garoñaren berrirekitzaren inguruan ematen diren hainbat arduragabekeri, ezta? Hauek esaten dutena da, txosten teknikorik aurrera eraman aurretik, edo atera duten bezala, Garoña irekitzen aldekoa, Nuklenorri, Iberdrola eta Endesari eskatzen zitzaiela hainbat segurtasun neurri aurrera ematea, hainbat obra, eta hori aurre baldintza bat zen txosten horiek ateratzeko. Beraz, honekin ikusi dezakegu beste behin ere, hainbat alditan salatu dugun bezala, segurtasun nuklearrerako kontseilua, titere bat dela Alderdi Popularraren edo gobernuan dagoen
taldearena, ezta? Bertan 5 pertsonek hartuko dute erabakia eta 5 pertsona horietatik 3 pertsona dira Alderdi Popularreko karguak izandako pertsona. Beraz, izugarrizko arduragabekeriaz jokatzen ari dela salatu nahi dugu eta berriro esaten dugu aurreko astean legebiltzarrean Arabako Biltzar Nagusietan eta Arabako ia 20 herrietan esan den bezala, organo hau despolitizatu egin behar dela eta bere zuzendaria Fernando Martí Escarfausen jaunak kargu gabetzea edo zese bat eman behar dela segituen, ezta? Eta, oroitu arazi, segurtasun nuklearrerako teknikari hauek esaten duten bezala, izugarrizko arduragabekeria dela Garoñan egiten ari den edo Garoñaren inguruan egoten ari den joko guzti hau eta segurtasun nuklearra berebiziko garrantzia duen neurrian oso adi egon behar dugu eta gure salaketa adierazi nahi dugu. Ekonomiari dagokionez, Eusko Autonomia Erkidegoko industriaren jarduera 4,4% hasi da 2016 urtean. Ekipamendu ondasunak hasi dira gehien eta energiaren ekarpena jaitsi egin da. Gipuzkoak izan du bilakaererik onena 5,3% hazkundearekin eta atzetik datozkio Bizkaia 4,2%rekin eta Araba 2,9%rekin. Atzo, Arantza Tapia industria sailburuak Espainiako ekonomia ministro den Luis de Guindosekin bilkura egin zuen Madrilen. Biek ala biek hartu emana modu baikorrean baloratu zuten. Nolabait bileran ikuste dut gai asko errepasatu ditugula, ekartzen genituenak. Alde batetik ikuste dut garrantzitsua zela guretzako Euskadirentzako industriaren garrantzia azpimarratzea, eta aipatzea guretzako izan dela eta orain ere badela ekonomiaren garapenerako tresna nagusia, eta horregatik errepasatu ditugu hainbat gai horri izan ditugunak, alde batetik altzairua nola egondan eta zein etorkizun daukagun, eta Europara begira jarraitu behar dugula lanean, zenolako etorkizuna izango duen jarraitzeko. Bigarrenikan bai automozioa, bai sektore aeronautikoa, bai ontzigintza baita ere, guretzako garrantzitsuak diren sektoreak dira, gure industria hor dago kokatuta, eta nolabait makina herramienta ere hor daukagu, renove planak, eta nolabait elkarlanean nola aritu gaitezken zentzu horretan. 4.0 industriaren inguruan badira hainbat programa elkarrekin landu behar ditugunak, batzuk dauzkagunak, beste batzuk ministerioak, eta nola uztartu eta aurrera joan. Beraz, errepaso hori egin dugu noski, jakinikan hori izango dela etorkizuna garatzeko eta mantentzeko gure industriarentzako ezinbestekoa. Eta bigarrenika noski ikerketako programak baita ere, izan ditugu guk gureak eta beraienak eta gure enpresak ere etortzen dira horea, eta nolabait ikerketa hori beti industriara begira jartzea, hori da guretzako baita ere helburu nagusietako bat. Esaten dugu ikerketa garrantzitsua izan behar dela, eszelentziazko izan behar duela, baina baita ere enpresai bideratuta izan behar du, eta horretan ere aritu gera, eta gero kanpo merkataritzari buruz, errepaso txiki bat egin dugu nola dagoen Mexikoko gaia, Trump iritsi denetikan, Brexitaren inguruan, eta zentzu horretan baita ere aipatu dugu Londresen iriki behar dugun bulegoa, eta IFEX-ekin mantentzen dugun erlazioa, eta errepaso hori egin dugu, eta jarraitzeko hainbat eta hainbat gaietan orain arte jarraitu dugun bezala Fedetiren ikuspegitikan, berrikuntzaren ikuspegitikan, eta baita ere industria oain hemen ministeritza honetan egonda, sakandu behar ditugula erlazioak eta mantendu behar ditugula orain arteko programak eta areagotu egin behar ditugula beste batzuk. Aurrera darrai Bizkaiko erresidentziatako langileen grebak. Gaur elako idazkari nagusi den Txiki Muñozek Radio Euskadin egindako adierazpenen arabera, kaltetuak emakumeak izango ez balira zaharretzen gatazka konponduta legokeia da. Elako idazkarien nagusiak azpimarratu du Bizkaiko zaharretxeetako langileak lan baldintza penagarrien aurka ari direla protestan.
Ortuellan errefuxiatuen eskubideen aldeko hainbat ekimen burutzen ari dira. Horren lekuko iraganden larun batean egindako mahai-ingurua edota etzi egitekoa den sukaldaritza tailerra. Bertan mundu osoko hainbat rezeta prestatuko dituzte. Errefuxiatuen eskubideen aldeko plataformako bozeramaile den Oiane Arenazak azaldu zuenez, Ortuellako 32 komertzio elkarte eta profesionalek bat egin dute ekimenarekin eta otsailean zehar auziaren inguruko hainbat argazki ikusgai izango dira herriko hainbat txoko, denda eta komertzioetan. Nazioartean aurrera jarraitzen du 2014ko azaroaren 9 Katalunian antolatutako herri galdeketa dela eta Artur Mas, Joana Ortega eta Irene Rigauren kontrako epaiketak. Atzo, milaka lagunen babesarekin akusatuek tribunelarako bidea hartu eta behin barruan tentsio handiko deklarazio baten baitan Masek bere gain hartu zuen ekimenaren ardura osoa. Frantziar estatuan berriz, akusatuen aulkian eseri beharko du Nicolas Sarkozyk 2012ko hauteskunde kanpaina legez kanpo finantzatzea egozten diote Frantziako presidente ohiari. Kolonbian, bestalde, 52 urte luzez irauten ari den gatazkari amaiera eman asmoz, gaur abiatuko dituzten negoziazioak Kolonbiako gobernuak eta ELN-ko gerrillak. Gai honen inguruan hitz egiteko, bihar Bilbon arratsaldeko 6etan Euskal Herriko Unibertsitateak Abandoibarran duen eraikinean Álvaro Uriberen presidentziapean izandako espioitza eta biktimen inguruko mahai ingurua antolatu dute. Bertan, Julián Martínez Vallejok, Magda Torresek eta Paul Riosek hartuko dute parte. Kiroletan, Atletikek datorren larun batean arratsaldeko 6:30 Gaizka Garitanok zuzentzen duen Deportibo jasoko du Samesen. Zurigorriek Europako postuetatik gertu jarraitu nahi dute eta ondorioz Galizarren kontrako puntuak ziurtatu beharko dituzte. Lezamako lansaioan gaur Sain Merino izan da protagonista nagusia. Urdulizeko jokalariak bere taldekidekin batera entrenatu du eta laster sartuko da Ernesto Valverderen deialdietan. Prentxaretoan, jokalari bizkaitarrak adierazitakoaren arabera, Alemanian pubiseko arazoak konpontzeko jaso duen ebakuntza liberazio bat izan da berarentzat. Esan da, dana oso azkar joaten ari da eta sentsazioak oso onak dira. Suposatzen dut, sama bat kendu dozula ganetik, ez da? Lesino horrek seguruenik baldintzatu egingo eban zure errendimendua operatu baino lehen. Bai, denbora luzea neraman molestiekin eta azkenean hori limitazio bat da eta hori gainetik kentzea bagia esan da pisu handi bat kentzea da. Ikusi zaitugu taldekidek batera entrenetan, zeuk esan duzu gauzak arindoa zela, errekuperazioa ondo doa, badakizu guk beti galdetzen dugule noizko edo. Hori ez dakit, azkenean azkenengo pausu hori ematea agian zailena da, mine handien egiten zitzaidana esprinetan eta hori delako, eta ikusiko dugu ea nola doan. Hau da, ez tozu epe garbirik ipini gure? Ez dut eperik ipiniko, momentuz oso ondo doa eta espero dut horrela jarraitza. Santutxun Karmela proiektua gertutik ezagutzeko aukera izan dugu gaur. Bertan, Karmelo ikastolaren eraikin zarra biziberritzea lortu baitute. Egitasmoaren inguruko xehetasun gehiago jaso ditu gaurkoan Ainhoa Zabarte lankideak bertako kideekin batera. Urtebete pasatxo igaro da Karmelo bizirik proiektuak bere ateak ireki zituenetik, berau okupatu zutenetik, auzotik eta auzoarentzat dihardute bertan lanean.
norbanako eta eragile ezberdinekin. Espazio hau lehen Karmel ikastola zen, Santutzu auzoko ikastola publiko bat. 2 urtez utzik egon zen. Hutsune bat zegoen auzoan, ez geneukan berez gazta asanbleak kudeatzen dituzten gaztetxeak. Santutzun orain dela 6 urte ez dago gaztetxerik. Orduan pasadan urtean, ikusten genituelako beharrak batzu zeudelako auzoan, hori espazio autogestionatu edo guretzako espazio bat lortu behar genuelako eta hemen zegoen aukera auzoarentzako eskaintzeko. Tailerre ezberdin asko daude, baita ere urtebetetzeak ospatzen dira. Rokodroma dago, badago gimnasio herrikoia sortu dena orain dela hilabete bat, edo erako gauza bat. Euskara kurtsoa, horretaz aparte beste proiektu batzuk sartu ziren berez, eta guztiontzako erabilera zirenak Azaldu diguten bezala, izenarenak salantza ugari sortu ditu hasieratik eta hilabete besterik ez da Karmela izena hartu duena proiektuak. Auzoari luzatu zitzaion, Bilbo mailari luzatu zitzaion eta beraiek aukeratu parte alizateko eta aukeratu alizateko izena. Azkenean, erabaki izan Karmela deitzea, berez Karmelok zeukalako lotura erlijiosoa eta horrekin apurtzeko. Bestetik, pentsatu genuen ere Karmela edo emakumezko izen bati hartzearena proiektuan, proiektu alde guztietan feminismoa lantzen edo feminismoa lantzen saiatzen dugunez, berez mahai gainean jartzeko feminismoaren kontua. Bestalde, gaur aurkeztu dute Zinegoak Bilboko LGTB Zinema Jaialdia. 14. edizio honetan dokumentalen aldeko apostua egin dute antolatzaileak eta Afrikako edukiek ere bere biziko garrantzia izango dute. Jone Batizabala lankidea bertan izango da eta bere eskutik detaile guztiak. Otsailaren 20tik martxoaren 5 arte izango da aurtengo Zinegoak jaialdia. Bilboko gay lesbo trans nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia inoiz baino luzeagoa eta indartsuago dator antolatzaileen esanetan. 14. edizio honetan dokumentalei garrantzia berezia eman nahi izan diete. Urteotan Zinegoak handituz joan da, gero eta jarduera gehiago antolatzen dira, aste bi eukiko dugu, eta orduan jendeak eukiko dau lasaitasun gehiago pelikuletaz disfrutatzeko. Ohorezko saria izango da Joao Pedro Rodriguezentzat, Portugaleko zinemako referentzia handi bat, bere saria emongo jako otsailaren 20an, Arriaga Antzokian egingo den hasiera ekitaldi horretan, gala horretan, eta bigarren saria izango da Queer Kampala jaialdiarentzat. Queer Kampala jaialdia Ugandan antolatzen da, berton ondino homosexualitatea ilegala da, orduan apur bat euren lana, esfortzua eta adorea aitortzeko, sari hori emongo jako, etorriko da bertako zuzendaria, Hasan Kamoga. Euskal Herriko eta nazioarteko 100tik gora ikuskizun jasoko ditu aurtengo Zinegoakek. Eduardo Casanovaren Pieles lanak emango dio itxiera jaialdiari. Gure partetik besterik ez, mila esker pantailaren bestaldean egon zaretenoi, jaso ezazue gure besarkada eta hurren arte. Mila esker, Gabon!